zera zoiat? Horrengo zondo, zantziaten 15 kilometrotik aurrera sufrituko nuela gehien. Eta hori, nun esan zizuten edo? Esfortzu proba bat egin nuen. Osasunez nola nengoen da, jakin nahi nuela izan edadin batetik aurrera, komeni da. Ikustea bihotzak ondo erantzungo duen eta bar. Eta sortu probat egitera joan nintzen, aurrena azterketa orokor bat egin zidaten. Pisua, garaiera, grasa neurtu zidaten, eta elektrokardiograma bat geldian. Eta ondoren ja, zintan korrika hasi nintzen. Eta nolako izan zen, zailo hori, korrika eten bari segiduta? 2 minutuko txandak ziren. Hasi oinez, eta geroz eta azkarrago, serie azkarragoak. Ahora, es andar un poquito más rápido, ¿vale? Eso es. Oño beto ya está. Pizkatu beto bai. Bai, eta jazten aizenien igual pixkat izerditzen, hobeto egongo naiz. Eta serie bakoitzaren bukaeran, belarritik odoltantatxo bat ateratzen zidaten, laktatoa begiratzeko. Eta laktatoak zetarako? Laktatoa da, osadierazle ona, jakiteko muskulua nekatuta dagoen alai. Izan ere, muskuluan sortzen da, baina odolean ere badago. Nekatzen doan enean, laktato kontzentrazioa handitzen doa. Hortaz, neurtzen badizute, serie bakoitzaren bukaeran, ze laktato kontzentrazioa daukazun, badakite nolabait, zure muskulua zenbateraino dagoen nekatuta. Segundo. Esos ritmos que hemos corrido ahora son los que más o menos sueles llevar, ¿verdad? Sí, se ve por la evolución de la frecuencia cardíaca, los lactatos se ve. A partir de ahora te va a empezar a costar un poquito. ¿Ese del Valle está? Bai. ¿Te digo su ciudad? ...45 segundos, venga, que ya llegas, venga, ánimo, venga. Amago segundo. Listo. ¿Se ve este bat? Ez, oinez. Vale. Hartu arnazia lasai. Azkenekoa gogorra. Azkenekoa ja. Bai, gogorra. Dana normal, egin aldozu behobia lasai. Bai. Ez zurik eukiko, vale? Vale. Dana ondo. Listo, sorte. Vale, eskerrik asko. Zuri. Orduan zuri, proba horren arabera, esan zizuten. 15 kilometrotik aurrera, sufritzen hasiko zinara, baina osatuko zenuela lasterketa, ez? Bai, eman zizkiaten gainera, nolait, pauta batzuk entrenamendutarako, zein da nire pulsazio egokia eta bar. Osasunez ondo nagoela, bukatzeko haina bane izela, eta hortik aurrera, ez dugun asko sufritzen. Bukatzera, ez da? Bai, animo! Venga, aurrea.